Begiri izan zara laboral kutsako taldeko txirrindularia berriz garaie gaur musikan berriera garaie goraka eta bakarrikan. Asteburu una harrapatu duzu. Bai, bueno, bi lasterketak nahiko gogorrak ziren eta bueno, gaur jendea oso nekauta iritsi da lasterketa honeta eta bueno, azkenen bakarri jutea lortuet portun eta bueno, meta iritsi naiz. Behin COVID-a pasata uda oso ondo harrapatu duzu. Bai, bueno, COVID-a giro baina lehenago pasatu nun eta bueno, hor 2 hilabete nahiko txar pasatu nituen, baina bueno, uda hasidanetika oso ondo sentitzen naiz. Oraindik karra mordoa gehatzen da Euskal Herrin, nola ikuste dituzu? Ze espektatibekin? Bueno, egia guztun karri asko korrituko ditugula Euskal Herrin eta bueno, ahalik eta hoberen itea da helburua. Eskerrik asko eta zorionak. Eskerrik asko.